Kaixo, Bilbarra txaldon? Ikus dezakezuenez indartxu gatoz, indar berrituta. Izan ere, ona etorri aurretik, kirol pixka bat egiten jardun gara, beroketak eta bat eta beste, eta egia esan behar badugu sasoian gaude, bai, hoixe. Aizue, zuek kirolik egiten alduzue? Ederki, horrelaxe gustatzen zait. Sekretutxo bat kontatzen nahi alduzue? Zuek ongi ezagutzen duzuen hirukote batek, ez du inoiz kirolik egiten. Alperrutxak dira, bai, baina berdin da guk ikeragarri maite ditugu, eta ziur naiz horren inguruan ibiliko direla. Beraz, dei dizaigun txalo bero batez, txirri, mirri eta txiri betoni. Tira, bota, hori da! Bertxilito, bota! Hori da, mirri, egintzak txilena, Geldik egon galtzarete. Egon galtzarete, geldik. Goiti bera dena txikituko duzu antzokia bestela? Lasai, neska, lasai, egintzak txilena, mirri, egintzak! To, txiripiton! Baina, egon galtzarete, geldik. Eso. Entratu beharko dugu mundialera joango bagara, Aixe! Mundialera zuek? Bai, Ixiar. Talde batzuekin tratutan gaude mundialera joateko. Zuen abilezia ikusita taldeak txarra behar dizan, Nire abilezia esan zetsu nahikoa iruditzen mundialera joateko? Ez dakipa, nik banekien pilota zaleak zinetela, baina futbol zaleak zinetenik, edo beki esan da, futboleroak zinetenik ez nuen esan da. Baina zuri ezaltzaizu, kirol guztien erregea den futbola gustatzen, Bai, niri futbola ikeragarri gustatzen zait, baina txirri, nik zu pertsona jantzia zinelakoan nengoen, artearekin ukitzen den pertsona goxoa. Eta alakoxea naiz, Ixiar, alakoxea naiz, baina onartu beharra daukat futbola, edozein arteren parekoa dela, Zirraragarria, emozioz betea, adrenalina askatzen dizuna, Andre Pampina? Adrenalina, mirri. Begira, futbolean, iserritan jartzen gara, blai, baina Andre Pampina hori ez du esautzen. Adrenalina, mirri, askatzen denean, honelako ondo egote bat ematen duen sustantzia ikustezina da. Hori. Bai, korroska da bestelakoa gutxo. Horixe da futboletik gustatzen ez zaidana. Korroska da, bortizkeriak eta antzerako gauzak. Baina, Ixiar, futbol zelaietan, askotan, kantu politak entzuten dira, Ez dut uste. Ixiar, okertxau de gainera, Futbol zelaietan, batzutan, sortzen dira jokalari, trebeak, lirainak, finak, futbolaren artean menderatzen dutenak, Mirri bezalakoak, artistak, oteizak berak aitortzen zuen. Esan dizuena, eta kantuak entzuten dira, eta denetik entzuten da. Adibidez, Mirri, zentzuten da futbol zelai batetan, Abesti polita asko daude, esate baterako, bat badago, zeitz politak dituen. Seguro zuek ere esagutzen duzuela, esagutzen duzuen abestia, osfamatu da, Ui, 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 ui. Mirri, ez da ui, da oe, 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 Oi, erdaraz duk, baina euskeraz, ui, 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 ui. Aizue, hori alda letra polita, oe, behin da berriz errepikatzea? Behin rima oso erreza du, Ixiar, eta gainera badira beste kantu batzuk ere entzuten direnak. Adibidez, gure taldeak izeneko bat. Hori bai, hori niri ikeragarri gustatzen zait. Zergatik ez duzu abesten? Dita batean, hoxe, penalti batean. Ni bitartan lurrupinen bilan joa. Berari futbola etzaio gehiegi gustatzen, baina agian zuen kantan zuten badu, iritzi zaldatuko du. Tira ba! Bai, gero arte. Musika eta aurrera launak!
atletik. Euskal talde guztiak, Aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alabez. Reala eta atletik. Euskal talde guztiak, Aupatuko ditut nik. Osasuna, Alabez, Reala, atletik. Osasuna, Alabez, Reala, atletik. gure aurrelari bizkorrak, Baloiaren atzetik. eskerreko sartu du. Bizutoinen artetik. Gure aurrelari bizkorrak, Baloiaren atzetik. eskerreko sartu du. Bizutoinen artetik. Osasuna, gol, gol, gol. Alabez, gol, gol, gol. Reala, gol, gol, gol. Atletik, gol, gol, gol. Osasuna, gol, gol, gol. Alabez, gol, gol, gol. Reala, gol, gol, gol. Atletik, gol, gol, gol. Partida hasi da eta Gustatu zaigulako, presta gaitezen denok. olatuetarako. Partida hasi da eta Gustatu zaigulako, presta gaitezen denok. olatuetarako. Osasuna juba, Alabez, yuba, Reala juba, atletik, yuba. Osasuna juba, Alabez, yuba, Reala juba. atletik, yuba. Osasuna eta Alabez, Reala eta atletik. Euskal talde guztiak, Aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alabez, Reala eta atletik. Euskal talde guztiak, Aupatuko ditut nik. Ai, ziar, ez eta ez. Behin eta berriro esan dizut, niri futbola ez zait batere gustatzen. Baina nola esan dezakezu ez zaizula gustatzen sekula saiatuz pazara? Berdin dio, baina nik ez du zapata bat ere zikinduko baloiari ostikoak emateagatik. Zapatak, futbolerako oinetako egokiak daude, takozko botak. Bai, itxusiak, oso itxusiak gainera. Baina nola esan behar dut, niri trogloditen kirol hori ez zait bat ere gustatzen, bortitza da eta sakarra. Nik nahiago dut nire trompeta maitearen soinu ederra. Egunen batean, futbolaren magiaz gozatu beharko zenuke. Saiatu bintzat? Magiaz? Horretarako nahiago dut txanena. Eskerrak! Ahaztuta nengoen, gaur goizean bideokonferentzi berri bat bidali digu. Bai? Eta nora joan da oraingoan? Ikusi nahi alduzu, Jakina. Aurrera ba? Oi, katxalen, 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 katxalan. Ai, Gabon, Euskal Herria. Gabon, arratsaldeon barkatu despiste hau, baina ordu aldaketa diala, beste puntan nahola, ordu aldaketa eta latitude aldaketa. Bai, naste borrastea da, era bat. Por cierto, baldak ez dute, hemen sortzen den irudia, lehenik satelitera dijoala, milaka eta milaka kilometroan aurkitzen den satelita, eta gero handikan zuen etxetara juten da. Hoi ez baldin bada magia, zer da magia ba? Bai, hor bertan gelituan itzen nire Vladimir Mago lagunarekin, bai, Ai, jontxo estarria bai, unoso amagi egiten izketan berriketan azkenean urratzen zait estarritxoin. Vladimir utzitako edaria, bera dio, edari magikoa dala, ez daki ni ba. Probatukoet, ze, enbidia, barkatu, Baina hemen, kriston beroa egiten duta gainat minutua gehiagi damazkit hemen magia egiten beraz. Salote! Jontxo, desagertu da.
Lurrera jartu, barkatu, oain bai, hartu eta txo. Triterora zen bidila, bapakoitza bere txoko sukaldetara, eta iturrian hartu, ze. Oi, Vladimir, Jontxo! Hau Vladimirren ideia izan da, Jontxo! Bueno, urrengo astean ikusiko gara. Ados! Vladimir! Itxoin ezazu, mesedez! Vladimir! Jolly! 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 Jolly, era, sì, ring, l'altra. Charlie. Bye. La, plega. Ya. La. Bah.
Charlie, ze pasatzen da? Zer dauzu? Aurkia. Xeze? Kadira? Txeze
Kadira aurkia! Mire que hoy ara amea apu! Es! Hau! Hau! Kampora! Oh! Ura! Es! Kafea? Es! Txokolatea? Bai! Bai! Ez. Es! Agur. Agur! Agur. Oh! Agur. Agur. Zer, Isiar, arrazoia dut, bai ala bai. Ba, ez dakiz zer esan, gauza desberdina dira. Zeuk esan duzu, futbola ere magikoa dela, baina niri interesatzen zaidan magia bakarra txanena da, Kaskagorra zara gero, Egunen batean, nirekin futbol partidu bat ikustera etorri behar duzu, eta iritzi zaldatuko duzu. Baina ez dut ulertzen bapatean futbol zaletasun hori. Baina zer, denok erotu egin altzarete futbolarekin, arraioa, Ba, altzaporrun bakarrik geratuko zara. Bakarrik? Zergatik? Ba, denok, Korea eta Japoniko futbol mundialera goazelako, denok. Ba, txirrirekin geratuko naiz, eta musika kontzertuak ikustera joango gara. Ez dut uste hori posible izango denik. Ez? Kaixo, Lurrupin! Opa, ai! Oi, botako duzu nirekin penalti batzuk egingo den ditugun? Txirri, min egin didazu. Egin dio dala. Tira, banoa txanen gana, berak nirekin botako ditutla penalti batzu zion agur. Agur Isiar, gero arte! Agur, Txirri, baina Txirri, txan Moskura! Ezin dut sinistu. Txirri ere zuetako bat da. Lurrupin lasaituko altzara, ez da horren besterako? Nahikoa da. Elbiren gana noa, zeren bera ez da zue bezalakoa. Ba, jakin beharko zenuke, Zuek jakin beharko zenukete futbola kirol basatia dela, bortitza eta mingarria. Ta ni orain, banoa. Arrazoi du. Elbi ez da gu bezalakoa. Elbi gu baino askoz okerragoa da. Haze susteko hartu behar duena. Ikusi nahi alduzue. Tira ba, iso, Falta! Baina nola falta? Bera bakarrik erori egin da. Da txartel horia. Kanpora. Saldo egin zara, motel. Penalti! Besoarekin eraman du, penalti! Epaile hau naskanti utxala. Demotre. Saldo egin zara. Ospa etxera. Ui! Bai, aurrera. Kaixo, Elbi, Lurruki naiz, bizitatxoa egitera etorri naiz. Kornerra! Orain dator gola. Orain dator gola. Nor dator orain? Gola, motel, gola. Ui! Zutoin ondotik. Segi horrela. 3 puntuan lortu behar ditugu. Tira. Elbi, futbola ikusten etzera gongo ez da? Ba, jakina, txerriko laga. Ahí va. Ja, segi. Eskerratik. Hoxe ba, hori da. Tira ba. Hoxe ba. Futbola kirol basatia da. Bortitza. Ba, ez, futbola, kirola ederra esateaz gain, lagunekin batera ondo pasatzeko, Aitzaki ederra da futbola. Erromatarren zirkoa ere alako zea zen. Baketu zen izan. Futbola gorrotagarria da. Gorrotagarria, zergatik?
Entzun alduzu inoiz nola jotzen duten trompeta futbolean, horrela jotzen dute? Lotzagarria. Baina mesedez. Entrenatzaile erotekin da? Kontxo, atzelari bat sartu eta aurrere bat kendu. Zergatu? Baina, beitu. Gaur gure taldeak 3 puntuak lortu behar ditu. Eta aurrari bat kentzen badu gondola de monte sartuko dugu gola. Gol! Eldi, gola sartzea ona da, ez da? Gero ikusia zegoen puzka, Bai. Zelea jendea nola zorrebetzen den? Ekin dezagun olatua. Zer? Olatua. Bai, bito. Kairu. Hau baino sensazio oberik, ez dago, benetan. Beitu, eskuanekin hartu du baloia hori zer da, penalti? Ez, no penalti. Baloia kanpora irteten denean, berriz jokoa hasteko eskuarekin ateratzen behar da. Eta nortzu dira beltzez jantzita dauden 3 horiek? Ze beltze. Epaia dira, epaia! Orain hasi naiz pixka bat ulertzen, orduan 3 horiek epaileak dira. Alde honetakoak gure taldekoak dira, besteak aurkariak. Eta guk orduan golate horretan sartu behar dugu. Penalti! Bai. Orain, oitxe bertan. Gola, sartu badu, partidua irabazita. Bai. Gol! Eldi, gauza bat esan nahi dizut. Futbola gustatzen hasi zait. Aposten nahi, Bai. Falta izan da! Txartel gorria! Lurrupin gizajoa. Ez zuen Elbiren eskutuko afizioa ezagutzen, Eta antza orain gustatu ere egin zaio. Beno, gaur egun futboleroa dugu behintzat. Eta futbolean jarduteko lagun batzuk ekarri ditugu. Hain zuzen ere, penaltiak jaurtikitzeko. Kaixo Iziar, zer? Futbol partidotxo bat? Futbol partidotxo bat, zuk? Noski, Elbirekin ego naiz, eta zirrara sortu dit, futbola nire eskura jarri du. Beraz, futbolaren zirrara dastatzen ari zara, zu ere, Jakina, txartel horia eta gorria, kornerra, jokoz kanpo, eta penaltiak. Penaltiak, orain txerin itzen nire lagun hauei kontatzen. Nola lagun batzuk etorri diren penalti batzuk jaurtikitzeko. Bai? Zar daitezela ziztu bizian. Arratsaldeon, kuadrilla! Zer modu zaudete? Ondo! Pozten gara ikeragarri. Berotu dituzue zangoak eta, bai? Bai. Beroketa ariketa asko egin duzu hor barruan? Bai. Bueno, nik ez daukat ideia handirik, zer egin behar den eta zer ez, baina zuen izena jakin nahiko genituzke? Maitane. Eta zure ondoan dagoenak? Inma. Maitane eta Inma. Eta nondik etorri zarete? Ni Zurbaranbarri. Alegia? Donostiatik? Bilbon. Oso ongi, bilbotarrak ditugu orduan gaurkoan jolasean, eta nik txalo bat eskatuko nizueke bikote dotore honentzako. Eta ia, nire ondoan ditudan 2 neska polita hauek nortzu diren. Ia, zuen izenak? Alba. Eta amarena? Maria Angeles. Zu Alba eta ama Maria Angeles. Zuen nundi zatozte? Santutxu. Santutxutik, hemen Bilboko auzoa, ezta? Bai. Bai, eta penaltiak botatzeko prest? Bai. Denak sartuko dituzulakoan? Bai. Bai, Ziar, nahi duzunean, aurrera! Az gaitezen bat jolasean! Beno, Maitan hasiko zaigu lanean, ezta? Hartu baloia eta nahi duzunean ekin lanari.
Aurrera! Poliki izatera iten dira, Xue, barrura, kontatu gurekin, Tira. Poliki izatera iten dira, bigarrena kanpora. Poliki. Bi, oso ondo. Kanpora. Ja, oso ondo, hirugarrena. Ez dizuet, batean zuten, Kanpora. Badirudi kamara lentoan ari garela, baina ez da, Lau, oso ondo. Hortxe. Nahi zuen, baina. Hau, badoa. Joan da, eta azkeneko baloia. Azkena. Jaima, gogoz. Baina bestea galerazi dio, nik uste barrura zijoala. Beraz, 5 kontatuko ditugu eta txala handi bat, abikotearentzat. Kenduko dietau. Irma eta Maitanerentzat. Bueno, bikoteak ere bere lan egiteko, hortxe duzue, atea garbi-garbirik eta alba hasiko da lanean. Tira! Aurrera! Iepa! Kanpora joan da, Hasierako izan da. Oso ondo! Amak, Bai, bai. Baina kanporatu inda. Ze suabe mateien, Suabe, Ikusten oso duzu, ondo, nik uste dik futbolariek fijatu beharko luketela gure parte hartzailetan. Penalti jaurtiketa hauek, bere teknika daukate, Baina putiak inola. Iepa, kanpora. Ia, Ia, Alba. Poliki Alba. Etxeko entzun alduzue, lau esan die baino, honekin 5, ezta? Ia. Apagur. Joan da bukatu dira eta txala handi bat omontzat. Zatozte lagunak? Bere alan ator. Bai, hoxe. Bueno, dotore, Maitane, zenbat sartu dituzue? Asko. Asko sartu dituzte! Eta Alba, zuek zenbat? Asko. Ikeragarri hauek ere eta txala handi bat hau entzata izue. Eta orain lurrupineko paritxo batzuk ekarriko dizkigu. Hemen da, oroigarriekin diplomat, dominak eta... Oso ondo. Ai, oso neska edukatua daukegu, hemen eskerrik askota dena esaten besteare, eta bueno, antzematen da, familia honeko jendea da, hola hemen. Bueno, ba... Iziar, Zer? joango gara? Baina... Baizea, Elbik futbolari buruzko bideo batzuk erakutsi nahi dizkizea, Iribar eta Guerrero eta hauei buruzkoak, guazen. Ongira da, guazen denok. Tira, Gero guazen. arte, Agur. Iziar. Egia alda entzun dudana. Ea egia den. Lurrupini futbola gustatzen zaio. Hasieran gorrotatzen zuen ikeragarri, baina Elbirekin hizketan egon ondoren orain futbolero bihurtu zaigu. Naski, Lurrupinek Mirriñoren futbol xamba erakustaldia ikusiko zuen eta txundituta geratuko zen, Ez dakit, baina apostu egingo nuke gurekin mundialera etorri nahi duela. Ze, gurekin Lurrupin, ederki aizize ondo pasako dugun armailetan orduan, hasiko gera danak kantuan egiten, olatua egingo ditugu, bufandak astinduko ditugu, primeran! Zuekan gradetan armailetan animatzen eta Mirriño korrika batean etengabe gola sartzen, gola eta gola eta gola, ai, irudikatzen ari naiz, andoa Mirriño andoa, kontuz, Ronaldo Caprindio, baina Mirriño kadare, aurrera, artista bikaina da, izerre jarri zaio, baina ezin du, gainditu egiten du, kontuz, txirrik ere, diratu baina diratu du, ai, mariatu ditu denak, txibidonate zain dago, txibidon, baina anda Mirriño eta, gol! Aizak Mirriño, apunteria kaskarra daukaki gero, Ui, ni inor
etorri baino lehenago banoa, nik ez dut kristalik ordainduko, Gustora geratuko intzen, ez da? Ire arropuzkeregatik kristala puskatu. Horain zerbait egin behar zeukagu orduan? Lasai, gu orain, kantuan hasiko gaituk, eser gertatu ez balitz bezala. Horrela inor etortzen bada, aitzak ederra izango diegu. Gezurra esatea gauza oso itxusia da, Mirri. Baina tira, kasu honetan, onartu beharra dut, ideia ona izan duala, zarraio musika! Hoxe Mondragonek dauko katua porgala, Geurean bezako tamonona, hain bere targala. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuria no. Berroketa mar erralde Zerbait gutxiago, erratako pixu eta monona pixaturik dao. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuria no. Anaiari bi aldu notzan Erregalu mortzila, Espainiako ipatuta monona handabil mutila. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuria no. Surmitz eta belarrixak Ondo gorretako, auzoko gentientza monona San Cristobaletako. Ai, si, ai, no. Markero niño, marke txuleta, marke txutxuria no. Tirorirori, Celta, Mallorca, X. Gat! Elgi, ez zara enteratzen. Ez duzu, idearik ere. Ixo matin, kiniela betetzen ari naiz, demontre. Urrengoa, Depor Barça. Bi, katxondea. Lester, zu, hemen zaude, ixo, konzentrazioa behar du, kontxo. Depor Barça, gat. Bi, katxondea. X, montre. Polita begirao. Osasuna, Alavés, Ipurdi Aldrez. Bai, Matin, zu beti aldrebesa, Eta zu kordobesa, katxondea. Nahikoa da. Matin, atozemen. Ez, atozemen. Ez du nahi. Kontxo, ai, niña, naten dira zure gontre. Ixo, mesedez, kiniela betetzen ari naiz. Elgi! Bai, futbolari buruz, ez duzu ideiarik ere, barkatu, baina ni beti txikitatit, futbol zelaiara juten naiz. Gai, alongita saltzea. Eta orain talde batean jokatzen dut. Bai, talde batean, bai, jubilatu talde batean. Ez zaidazu mesedez, zergatik egiten duzu barre. Ridikola egingo duzu praka motzetan. Bakatu baina ni praka motzetan beti oso dotorea juten naiz. Kaizea, oiazko hanka honekin? Mesedez, nire hankak agian ez dira aneigarte bururenak, baina... Aina ze, gea langre triste dira. Utzipakean, ea. Osasuna Alavés eta gainera, zuri, zelaian ikustea ezinezkoa da, Zergatik, oso argala zara. Argala, guruzoia, gurondia, posponuan gaten duzu. Osasuna Alavés eta zengat gol sartzen duzu? Golik ez. 0 katatero. Bizigo begionekin ez duzu zer ikusten. Mesedez. Osasuna Alavés. Osasuna. Iso! Mesedez. Isilduko zaete behingoz? Katxondea. Iso! Mesedez.
Osasuna Alavés, nik bi jarriko duke. Bi. Aniagian X. Osasuna. Eso! X jarriko dut. Nola? Bai. Osasuna Alavés X. Baina, jarri. Osasuna. Eso! Ea, nik etakin zerekin. Zuek zer jarriko zenukete? Bat, bi, ala X. Nola? Gauza bat ingo dugu, begira. Ea, X-eren alde zaudetenok altxeskuak, bat, bi, iru, lau, bo. Zu! Jetxianka! Akarrik eskuak altzatu behar dira! Mesedez. 40, 41, 42, 45. 45 txikito bat! Aterki gaten gakila kontatu duzu! Mesedez. Orain, jetxiankak, orain. Osasunaren alde zaudetenok altxa eskuak. Osasuna. Eso! Bat, bi, iru, lau, boze. Eso! Jetxizkoa, pesapenu zantxarra duzu. Mesedez. 67. Eta orain, Alavesen alde zaudetenok altxa eskuak. Ni. Zu ez. Nola? Zu ez. Alferrik zarelako. Nik ez? Ez. Tiranoa. Bat, bi, iru. Zu. Altxaki esku. Elgik ez dukiterik ikusten. Mesedez, bakarrik esku bat, Eun tamar, euntamaika. Oso dordun, bi jarriko dut Alavés. Euntagoika maika. Ederki! Oson. Eta orain, pelaz. Urrengo partidua. Erreala Atletik. Erreal Atletik, ez dakit zer jarri. Bueno, ez da hain zaila izango. Osa bezala. Badakit zer jarri. Hori da. Erreala. Ez. Erreala. Barkatu, baina ni Donostiarra naiz orduan gora Erreala. Oraindik, alda dezakezu, Baina zer... Jarri, atletik. Ez, barkatu, baina ni oso garbi daukat gora Erreala. Gora Erreala, bai. Atleti! Erreala! Berrendio. Guazen rotera eta hor bukatuko dut direkiniela. Atleti! Erreala! Lurrupin? Kaixo? Japoniako futbol txapelketarako prestatzen? Asmatu egin duzu. Nik ez nuen futbola maite, baina Elbiri esker, orain zaletu egin naiz, eta orain bertan eskutitz bat jaso dut. Nahi alduzu jakin zer dioen? Brasilgo taldearen himnoa sortzeko eskatu didate. Pelaz, nik badakit. Gora eta gora Brasil ondo dabil, oraindik ez baita hil.
Mirri, ez da horrela, nik sortua izan behar du. Eta gainera, martxa haundikoa. Eta horretarako, Brasilgo jokalariekin inspiratzeko eskatu didate. Eta inori ez esan, baina zerrenda honetan jarri didate nortzu diren. Nahi alduz ikusi. Ea esagutzen ditudan? Ia. Erakutsi ondo. Ana, Kontxo, ze zerrenda polita, Denak ezagutzen ditut, Bai? Denak ezagutzen ditut, Nik ere uste dut ezagutzen ditudala. Ia, Rivaldo, hau ezagutzen dut, ezaguna da, ezta? Bai. Ronaldo, hau ere bai, ezta? Bai. Ta, Mirriño, hau ez ezagutzen. Zuek ezagutzen duzue Mirriño? Mirri, mesedez, hori oso edukazio txarrekoa da, Bizkarra ez zaio inori eman behar. Lurrupin, sei hartzen du hemen? Hor? Mirriño. Orduan, zeuzara Ronaldo eta Rivaldorekin futbol txapelketan jolastuko duzuna? Ez da posible. Ez da posible. Posible, Ernei bili, Lurrupin, begira! Ai, baina, hau ez da baloia, hau nire ipurdia da. Lurrupin, Mirri futbolariaren egiten azten denean, komeni da alik eta urrutiena egotea. Hori ze baietz, ez dakit Brasilera nola eraman behar duten hau. Dena den, nik himnoa egiten eta sortzen lan handia daukat bai, ez da? Beraz, ni banoa. Baina, Mirri, Tori txirri. Ara. Zer dau? Eta datorren udako munduko futbol txapelketa deitu dituen futbolariak hauek dira. Roberto Carlos, Rivaldo, Ronaldo, Mirriño... Mirriño, txiribitonez, iezago zerrenda hontan, baina ez du axola. Guara joango gera, baina prestatzaile bezala jungo da jo. Zue prestatzaile, noren prestatzaile zue? Mirriñoren prestatzaileak izango gara. Beraz, txiribiton, hasi prestaketa lanak egiten. Azterketa txiki bat egin beharko dugu, ea. Mirriño, begiratu burua lehendabizi nola duen. Biguin xamarra ez da. Ba, kontuan izan, Mirriño, golak buruak izartzeko, buruak gogorra eduki behar dela. Ea, txiribiton, besoak. Aulak, ez da? Pentsatzen nuen. Zangoak, ea, zangoak. Espagetiak bezalako, hanka xustarrak, ez da? Ba, Mirri, ez adik ezkatu. Jaunak eta Andreak, hemen duzue Brasilgo selekzioko onena izango den jokalaria. Mirriño eta gu izango dela prestatzailea. Txiribiton, ekarri traste berri hori. Mirri, hasiko gara lehenengo ariketak egiten. Begira, orain ekarriko dugun traste honekin. Hori zera txiritonen meriendatzeko behar duen kalabaza? Hau da burua lantzeko sistema bat. 5 golpe eman bartzaizkio bakoitza beste baino fuerteagoa. Eta modu hontan, kopeteko azala eta golak nola sartzen diren ikasten da. Kusu, denak aluzinatuta utziko dizut. Begira nola egiten duen txiribitonek. Ea, txiribiton, 1, 2, 3, 4 eta fuertena. 5, primera. Kusu, Ronaldo, Rivaldo, Mirriño, eta miren, buruz. Orain, Mirri. Denok gurekin. Bigarren gola, kontatu nekin batea denok, Bi! Iru! Lau, eta orain dator garrantzitsuena. Mirri, orain dator garrantzitsuena. Oraingo golpea izan berdu denetan fuertena, sendoena. Honekin, adirazi behar duk, ire kolpeak baloia lehertu egin dezakela. Ulertzen? Zue, txikituta utziko baloia, txikituta, zue denok,
animatu, Mirriño. Ea dena batera. Eso, senago. Ea. Fuerte, Riño. Azkar! Mirriño. Zer gertatu zaio Mirriño izarrari? Burua gortzeko ariketa bat egin dugu, eta begira nola gelditu dela. Eta? Aiene, Mirri gizajoa, nolako koskorrekoa. Ezingo duzu horrela Brasilera, Joan? Neu bakarri joan beharko naiz? Nork esan du hori, Mirriño izango da Brasilgo taldearen aurrelari bizkorra, Ajo, Brasilgo taldearen aurrelaria. Tira, dena den, ni neuk entzaiatzen jarraituko dut. Bai? Bai, primeran. Segi, Mirri. Atorra. Orain egingo dugu beste ariketa bat, Burua, kaskarrekoa joango, zaik ezkezkatu. Orain, besoak landu behar ditugu. Zemuz abil indarrez? Indarrez? Bai. Miguel Txosaralegiri inbidia emateko moduan, Oso. Orduan... Idizkoa, Orduan, Mirri, oraingo ariketa hau izango da. Lehen da bizi, txiribitonek, albosakeak ensaiatu behar ditugu. Aurrelari batek, askotan eskuakin atera behar baitu. Txiribitonek aterako du lehen da bizi, eta botako du. Eta ondoren nik egin beharko duk, txiribitonek bota duena baino, urrutirago. Murotzen? Ea, txiribiton hasiko da lehen da bizi. 1, 2, eta 3. Hainbeste ez, Ea hori gainditzen duan. Hainbeste izan, atzeko batearen ondoan saudetenak, bastertu, indarra izugarria baita, Ez dut inoren hortz postiz hori buskatu nahi, Gantu zen, 1, 2, eta 3. Ondo, Mirri. Ea, txiribiton orain, txiribiton. Izugarria. Ea, txiribiton, 1, 2, eta 3. Ondo. Orain dator garrantzitsuena, Mirri. Mirri, guk eutxiko diagu baloia, ik besoak ondo luzatzeko. Baina azkar. 1, hori da. 2, eta 3. Hori da. Mirri, horrela jarraitzen baduk, buruan mermelada eginda bukatuko du. Ama. Bai, urrik eta Mirri, orain oso garrantzitsua da, jokalari batentzat, txartelak zer esan duten adieraztea, jakitea. Habeko zuten iritziria sartuko diatela, baina ikusiko usen Mirri ze asker den, ze asker eta ze bizkorra den, Ea, Mirri, hau oso garrantzitsua da. Arbitroak ateratzen badu honelako txartela, zer esan nahi du txartel honek? Txartel horia da horita, horrek esan nahi du, epaileari, arbitroari, bananak izugarri gustatzen zaizkiola. Ondo aldago erantzuna? Zea txikiton? Ezue, txantxa txiki bat besterik ezen, txantxa beste. Badakite, Zuztek, badakidala. Ta txartel horia horrek, zigorra direzten du. Jokalariak bihurrikeri egin duen seinale. Eta beste bihurrikeri bat egiten badu, orduan berriz txartel hori eta zigorra handiago eta kale da. Ontzat emango dugu erantzun hori? Ondo? Bai? Ondo? Tira. Perfectamente. Tira. Orain, urrengo galdera, urrengo txartela. Entzun ondo. Zer esan nahi du txartel honek? Ez. Deus ez. Nola deus ez? Ez. Ea txiribiton, zer esan nahi du txartel honek? Hori da, jokalaria kanpora
zerbait gaizki egin du, eta horretxegatik... Ez. Ba, kanpora batatzen du. Txartel gorria, kanpora. Ez. Hori, ez delako gorria, hori berdea du. Mirri, hau txartel gorria da, eta honekin adierazten da, Mirrik ezin duela futbol txapelketara joan, ez ditu bereizten koloreak. Beraz, Txiribiton joango da. Hori, txartel berdea du. Eta txartel berdea eskoletan erabiltzen da, eta irakasleak erakusten dio, txiste berde gehiagi kontatzen dituen ikasleari. Ez eta ez. Hau txartel gorria da, eta bereizten ez balimaduk, Txiribiton joango da txapelketara, eta iretzat txartel gorria. Zue, baina orduan Japoniara jangabe leatukoan naiz. Triste nago. Tira, Mirri, jeiki hortik. Baina, Mirriño, zer duzu? Zer dudan? Kopelaz. Txirri eta txibitonekin diatena. Ez distituala kolorea berizten eta txartel gorria dena diate eta Japoniara joan gabe geratuko naiz. Txartel gorria? Baina, hau, txartel berdea da. Eta badakizu futbolean txartel berdeak ez du ezer esan nahi. Ai, gauza bat esango dizut. Torri. Ederki, horren ikusiko tepika, lamentaria. Aizuek, Txirri eta Txiribiton gauza bat esan behar dizuet. Mirriñok esan dit ez duela Brasilgo taldean sartzeko proba gainditu, baina proba garrantzitsuena falta zaizue. Hankarena, hankak dira futbolean garrantzitsuenak. Dudarik ez, orain prestatuko dugu baloia Mirrik ostikoa bota dezan. Prestatu. Baina Mirri, konseilu bat emango diat, baloia hori gogor eman behar zaio, gogor, bestela atezainak gelditu egiten du, lertzen? Kusiko, zuek txikituta utziko dute, txikituta guztiz, zuek ondo kontrolatzeko hortxe jarri, ondo. Hemen gertu jarriko gara. Dena ondo begiratzeko, Ja, manua, Bai. Zea, hori olantxe ikusiko dugu. Nire trompetaren seinalearekin, baloiari eman bete-betean. Eta barre egingo dugu. Tira. Hala. Baina, zer egin dugu gubiok onelako ostikoa merezi izateko? Zuek, Mirriñori adarra jo, beraz, txartel gorria. Hori da, zuentzat txartel gorria, eta niretzat Japoniara joateko hegazkinaren txartela. Sentitzen dut, Mirri, baina zuretzat ere txartel gorria, eta ez hegazkineko txartela. Baina zergatik? Zergatik, bidali didaten eskutitza trukatu didazulako, denok zigortuta. Egia esan, arrazoia du Lurrupinek. Ez dugu inork merezi, trampa egiteagatik. Eta gu, Txiribiton, ez gaitu lagunonak izan Mirrirekin, beraz, gauza bat egingo diago adiskideak. Futbol txapelketa Euskal Herritik ikusiko dugu. Baina, tira, niri himnoa sortzeko eskatzeaz gain, jendea eramateko esan didate dantzan egiteko. Zuek dantzan egingo altzen nukete. Pelaz, nik dantzan futbolean baino beto iten diat. Bai, benetan prest dantzarako? Bai, noski! Bai, musika jotzen dudanean, denok dantzara! Kirol ederra, Baina ikusi duzuen bezala egun guztian futbolean pentsatzen egon ezkero kalte ere egin dezake. Guk kirola egiteko gomendioa zabaldu nahi dugu, baina zentzuz. Eta kirolen artean kirolik ederrena
barrea da. Eta barre egin nahi bat duzu, Datorren astean hemen izango gaituzue altzaporrun. Ordura arte izan zorion txau. Aio! Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna.